Kaixo gazetaguneko lagunak. Gaurkoan, 3 plataforma aztertuko ditugu. Spotify erraldoia, iVoox aukera klasikoena, eta geldialdi zabal bat egingo dugu Wow, denon ahotan dagoen audio plataforma berria. Gera zaitez, hauetako bakoitza zukutzen erakutsiko dizugu, zure hurrengo programa kutxuna topa dezazun. Goazen, gaurko protagonista handiarekin hasiko gara. Wow, oraindik ez baduzu izen hau entzun, oharretan gorde izen hau. EITB komunikazio taldeak bultzatutako apustu digital berria da eta. Baina adi, ez zaitez nahastu. Ez da irrati tradizionalaren apa. Audio plataforma total bada. Euneko ondoakoa, podcastak eta bideo podcastak maite dituztenentzako diseinatutakoa batez ere. Bertako podcast eta bideo podcastak bildu eta bultzatzea da bere helburu nagusia. Bere nortasunaren ikur nagusia da, foku ikaragarria jartzen duela euskaran, baina primeran bizi dela gaztelaniazko eduki ikusgarriekin. Erregistro azkarra, podcastak eta bideo podcastak entzuteko beharrezkoa da erregistratuta egotea. Bilatzaile aurreratua, hizkuntza, irrati programak eta podcastak iragaztea baimentzen duela da beren interfazaren onena. Profil pertsonalizatuak, zure hizkuntza gustukoena konfigura dezakezu zure profilean, apak naiz gomendatutako edukiak zuri egokitzeko. Mendira igo hegazkin bat hartu behar duzu? Audioak deskargatzeko aukera dugu datuak ez gastatu edo estalduraz arduratu beharrik gabe. Bideo podcastekiko egiten duten apostua da nabarmentzekoa. Ez da ahots pista bat igotzera bukatzen. Lehen mailako eduki sortzaileek ekoitzitako bideoak ditu. Bere bideo erreproduktorea, arina erosoa eta muzketari gabe esperientzia bisualaz gozatzeko baimentzen du. Eta denetan onena, gainetik kenduko dituzu ordaindu beharreko harpidetzak. Instalatu, erregistratu eta audio premiumez gozatu. Noski, ekosistema ezen osaturik egongo, ziurrenik kontu bat duzun plataforma hauek aipatu gabe. Goazen ikustera nola funtzionatzen duten. Spotify jada ez da musika bakarrik, gomendien algoritmoa da bere puntu indartsua. Zure egunerako gustuez azkar ikasten duena. Funtzionamendua, intuitiboa eta plataforma anitza. Autoan, telebistan, ordenagailuan edo mugu joran entzun dezakezu. Bideo podcastak. Bideoa modu zoragarrian integratu dute. Bideo podcast bat entzuten ari bazara eta pantaila blokeatzen baduzu, bideoa pausatu egiten da eta audio entzuten jarrai dezakezu bateria aurreztuz. Bere baina handiena, doako aukera izan arren, iragarkirik gabeko esperientzia osoak premium harpidetza eskatzen duela da. Bestetik iVoox daukagu, podcast plataforma betiranoena. Funtzionamendua, eduki independentea aurkitzeko ezinbesteko apa. Kategorika edo azpikategorika bilaketa motorea oso zehatza du. Bere indarra, iruzkinak eta komunitatea, entzuleek eduki sortzaileekin gehien elkarrera egiten duten apa da. Gainera, mezenasgo aukera integratua du zure podcasterko gogokoenai zuzenen laguntzeko. Kapitulu esklusiboen truke. Bere mugikorra apa funtzionala da, naiz eta bere doako bertsioa bisualki aseegian nabari den. Laburtuta, erosotasuna, playlist musikalak eta mainstream bideo podcast kutxunenak bilatzen ari bazara, Spotify da zure lekua. Zure betiko irratia, gaztelerazko podcastak eta iruzkinak badira, iVoox mendera ezina izaten jarraitzen du. Baina, eduki freskoa kalitate oso altuko bideo podcastekin nahi badituzu, erabat doan eta bertako kultura digitala bultzatu, Wow, gaur bertan probatu behar duzun zerbait da. Bideo gustuko baduzu, emaiozu gustuko dut, eta arpidetu zaitez gure kanalera tutoretza gehiago erako. Hurrengora arte!